Mr. Nisswan, President of the European Association for Terminology, Jon Etxabe jauna, UCEIko presidentea, gaur hemen zaudeten guztioi, egunon. Good morning and welcome to Donostia San Sebastian. Bonjour à tout le monde, soyez le bienvenu. Lehenengo eta behin, barkamenak eskatu nahi dizuet, Bigin Zubiria sailburuaren partez. Bea zan etortzekoa, bea zan gaur hemen egotekoa. Baina azken orduan legebiltzarrean konpromiso bat sortatu zaio eta, bueno, berretxi nahi dut, bere partez barkamenak. Bai? Ohorea da niretzat, eta baita Eusko Jaurlaritzaren zat ere, Euskadin, Donostian, Europako Terminologia Elkartearen gailurra hartzea. Eskerrak eman nahi dizkiet batetik, EAFko arduradunei, eta bestetik, UCEI Terminologia eta Lexikografia Zentrokoei. Gailurra, Donostiara ekartzagatik, eta bi egun hauetarako elkarrekin antolatu dituzten mota guztietako jarduerak eta ekitaldiak prestatzeko egin dituzten lanengatik. Gure Euskal Autonomia Erkidegoan bi hizkuntza ofizial ditugu, euskera eta gaztelania. Beraz, herritarrek aukeratzen dute zein hizkuntza erabili administrazio publikoarekin. Gurasoek umeen hezkuntza eredua hautatzen dute. Ikasleek erabakitzen dute unibertsitate karrera zein hizkuntzatan egin. Eta herritarrek erabakitzen dute hedabideak, irrati telebista, paperezko egunkariak, digitalak, zein hizkuntzatan kontsumitu. Euskara hizkuntza minoritarioa eta minorizatua izan da, lan asko eta azkar egin behar izan dugu azken 30 urteotan, bai administrazio publikotik, bai sektore pribatutik, elkarrekin koordinatuta, Euskadiko gizarteak dituen hizkuntza premiei aurre egiteko. Euskararen kasuan, bi prozesu eraman dira aurrera batera. Hizkuntzaren estandarizazioa batetik eta hizkuntzaren modernizazioa bestetik. Euskaltzaindia, Hizkuntza Akademiak aurten 100 urte bete dituena, finkatu du hizkuntzaren eredu estandarra eta jarraitzen du arautze eta normalizazio lanak egiten. Hizkuntzaren modernizazioari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak Euskara biziberritzeko plan nagusia indarrian sartu eta gero, terminologia lan plangintza egin zuen. Horrela, 2001 Euskal Terminologia Banku Publikoa sortu zuen, 1987 UCEIk martxan jarri zuen izen bereko bankuaren oinarrian. Eta 2002 terminologia batzordea sortu zuen Euskararen aholku batzordaren barruan. Batzordea tal, berezi egonkor moduan. Bi egun hauetan, euskarazko terminologia lanaren berri izango dezue. Gailur honetako gaia da, Making, Managing, Measuring Terminology in the Pursuit of Quality. Terminologia egin, kudeatu eta neurtu, kalitatea bilatze aldera. Gure terminologia lanaren helburua ere bada terminologiaren kalitatea bermatzea. Hori horrela, aukera paregabea izango da gailur hau hemen zaudeten guztiontzat elkarren berri izateko eta elkarrengandik ikasteko. Gure hizkuntza politikan garrantzitsua da hizkuntzaren erabilera sustatzea eta areagotzea maila guztietan, informalean, familian, lagunartean, aisialdian, baina baita eremu formaletan ere, merkataritzan, zerbitzutan, unibertsitatetan, lanmunduan, edabidetan. Hain zuzen, eremu formal horietan, hizkuntza modu erraz eta erosoan erabili alizateko kalitateko terminologia berezitua behar dugu euskaraz. Hori lortze aldera lan egiten dugu. Zorionez, gaur egun, hizkuntzen teknologiak ditugu eskura, gurea bezalako hizkuntza txikientzat oso baliotsuak. Izan ere, ematen dizkiguten aukera guztiak baliatu behar ditugu euskarazko terminologia normalizatua modu errazean, azkarrean eta fidagarrian iritsi dadin erabiltzaileen gana. Horren inguruan gailur honetan esango dena ere, guretzat, oso interesgarria izango da. Seguru nago lan ona eta probetxuzkoa egingo duzuela, egun hauetan. Espero du Donostia hiriaz pixka bat bada ere gozatzeko aukera izango duzuela. Beraz, ongi etorri eta ondo izan, eskerrik asko.